Beste egun bat Menorkan eta lur eta bion arteko erronkaren bigarren atala. Gaur, gure mendiko bizikletak hartu eta Camí de Cabals ibilbidearen zati bat egin nahi dugu. Camí de Cabals edo Zaldien bidea, uharteari buelta osoa ematen dion ibilbide luze bat da, GR deitzen diren horietakoa. Eta hondartzekin eta naturarekin batera, uhartera hainbat bisitari erakartzeko arduradunetako bat. Ibilbide zoragarria honen historia 12. mendean hasi zen. Jaume bigarrena erregeak bertakoak uhartea zaintzeko Zaldiz egin ahal zen ibilbide bat egitera derrigortu zituenean. 2010 urtetik aurrera ibilbide publikoa da. Eta urtero 100 pertsona etortzen dira uhartera 185 kilometroak oinez, bizikletan, Zaldiz edo korrika egitera. Bizikleta eta korrika tartean egonda, lasterketa pare bat ere badaude bi modalitate horietan uharteari buelta ematen diotenak. Eta nik neuk 2014an lasterketa hori korrika irabazi nuen. Pentsa, jendeak oinez 20 egunean egiten duen ibilbidea, guk 20 orduan egin genuen korrika.